Kaixo eta ongi etorriak gaurko saiora. Gaurkoan Pamiel argitaletxeko Peio Elzabururekin hitz egingo dugu. Eta ondoren Fernando Etxeberria etorriko da platora. Bera Ezkurra herri paregabea liburuaren idazlea da. Dena den, lehenago has gaitezen betiko edukiekin. Ikus ditzagun gaurko efemerideak. 1940ko uztailaren 7an Ringo Starr musikari ingelesa jaio zen. Gainera, 2005an Al-Qaedak atentatu odoltsua egin zuen Londonen, 56 hildako eta 700 bat zauritu izan zirelarik. Horretaz gain, urte bat beranduago 2006ko uztailaren 7an Syd Barrett gitarra jole ingelesa Pink Floyden hasierako taldekidea hil zen. Eta azkenik, gaurkoa bezalako egun batez, baina 2008 urtean, Jose Diego Illanesek Nagore Laffas neska gipuzkoarra hil zuen Iruñeko San Ferminetan. Jarrai dezagun gaurko lerroburuekin. Garbitzailek elkartaratze egin dute Sarasate pasealekuko komun publikoen aintzinean itxiera planak salatzeko. Elkartaratzean azaldu dutenez, orain kendu nahi dituzten langileak tratu humanoa ematen diete erabiltzaileei eta aldi berean, komun automatikoa baino 10 aldiz persona gehiago artatzen dituzte. Horregatik ixteko saiakera zerbitzu publiko baten aurkako erasotzat jo dute. Gaurko komunikabideen azalak aztertzera pasako gara. Diario de Notiziasekin hasiko gara. Titularra Salouko makrobroteak 1000 kutsadura gainditzen dituela eta Nafarroako arrisku maila igotzen duela da. Argazkiaren bidez, Iruñak eusten diola nabarmentzen du, San Ferminik gabeko 2. urtean. Horretaz gain, bakarrik bai da bai legeak abusuaren eta bortxaketaren arteko bereizketarekin amaitzen duela jakinarazten du Notiziasek. Eta gai aldatuz, Telefonikak Barzina berritu duela ere aipatzen du azalonek, telebistako filial kontseilari gisa. Bukatzeko, Italiak Eurokopako finalean Espainiari penaltietan irabazi ziola nabarmentzen du. Diario de Navarrarekin jarraituko dugu. Titularrak dioenez, handui indiarrak Irunaka biderkatzen du kutsatze indizea. Argazkiaren bidez aldiz, Espainiarentzat amaiera ankerra izan zela jakinarazten du. Bestalde, Almerian hildako senar emazteen 2 seme-alabek ziun jarraitzen dutela aipatzen du azalean. Eta amaitzeko, Osasunaren 20.124 bazkidek abonua berritu dutela azpimarratzen du. Gararen azala aztertzera pasako gara. Titularrak Euskadiko Auzitegi Nagusiak Tubacexeko Laudioko eta Amurrioko kaleratzeak bertan bera utzi dituela nabarmentzen du. Argazkiaren bidez, aurtengo San Ferminak txikiak ere ez direla aipatzen du. Horretaz gain, eremu turistikoetako agerraldiek dagoeneko 1500 gazte euskaldun ingururi eragiten diela jakinarazten du. Eta azkenik, soilik baietza da baietz legeak bideari ekin diola aipatzen du. Berriarekin bukatuko dugu. Titularra Auzitegiak Tubacexeko kaleratzeak indargabetu egin dituela da. Gainera, San Fermin jairik gabe giro lasaia egon dela aipatzen du azalean. Bestalde, Nerea Abanzes futbol jokalari ohiari tarte bat eskaintzen dio gaurko berriak. Gai aldatuz, Osakidetzak 16-29 urte arteko gazteak txertatzeko aukerari atea zabaldu diola nabarmentzen du. Eta amaitzeko, familia palestinarrak batzea eragozten zuen lege batek Israelgo gobernuan arrakala eragin duela jakinarazten du komunikabide honek. Gaurko eta biharko eguraldiaren iragarpenak ikustera joango gara orain. Gaur aldaketa gutxi izango da. Ipar partean hodeiak ugariak izango dira. Euria egingo du, batez ere egunaren erdiko orduetan eta kantauri isurialdean. Bertan, zaparradak botako ditu eta zenbait lekutan trumoitsuak izan daitezke. Hegoaldean hodeiak eta ostarteak tartekatuko dira. Han-hemenka zaparrada trumoitsuak izan daitezke baita ere. Iparraldeko haizea ibiliko da, bizi arratsaldean Ebro ibarrean eta tenperaturak berdintsu jarraituko du. Eta bihar, ostegunean atertzera eta argitzera egingo du. Ipar partean goizean, bereziki goizean goiz, noizean behin euri apur bat egingo du. Arratsaldean atertzera egingo du eta ostarte zabalagoak irekiko dira. Hegoaldean aldiz, eguerditik aurrera giroa eguzkitsua izango da. Iparraldeko haizea ibiliko da eta Ebro ibarrean ziertzoak traba egin dezake. Tenperaturak berdintsu jarraituko du.
Egun bai, bueno. Ongi, ja, kezkatu nengoen, Ez dute bialtze linka eta... Bai, beti azken momentuan, badakizu. Ongi. Bueno, zu maite zara. Bai. Peio. Bai, peio. Vale. Oso ongi. Ez dakit nola planteatu duzun elkarrizketa, edo, bueno, zuk esango diezu, nundi jo, eta... Bai, bueno, Ainoak ez komentatu zidan, hasiera batean zera pixkat Donostiako liburu azokaren inguruan, baina zuk esan zeniola, ez dakit argitaratu dituzuen ja, edo oraintxe argitaratzekotan zaudeten ez, bi liburu interesgarriak izan daitezkenak? Bai, bi liburu Nafarroko euskararekin zerikusia dutenak, baina ez nuke nahi hoi gehiagiz aipatuko ditut, baina nola ofizialki hauek dira Euskara Bidea bultzatutako bi liburu bekan bidez, eta nola horrenikan aurkezpen ofizialik ez da egin, eta horrela, baina aipatuko ditut, baina gero gainazu egileak gonbidatzea, biziki interesgarria dira biak, eta horrela, baina kontua da, zera Donostiko azoka guztien artean, dala ez da bereziki, ez dakit, indartsuena edo, ez? Gure azoka nagusia Durango azoka da, ez da? Baina udaberrian pisu gehiago dute Iruñako azoka eta Bilboko azoka Donostiko baina. Baina, mintzatu baitezke aurten zer argitaratu dugun eta zer argitaratzeko asmoa daukagun eta zuri buruatzen zaizuna. Udari begira ere ez, zakit, gomendioak edo Donostin ere agian ez, zer iburuk izan duen arrakasta gehien edo valorazioak eta halakoak. Ongi, bueno, gero badakizu, hasiera batean badakizu zer esan nahi duzun, baina gero ez dakizu zer bukatzen duzun, baina bueno, gero ez moztu, hau editatzen duzu edo, ez? Bai, editatu daiteke, bai. Bueno, nik egin dudana da, claro, arazoa da, ni ez nagoela, ez nire etxean eta ez nire lanpostuan, ni etxean telelana egiten du nire etxean. Baina, justu nire arrebaren etxean nago, Tolosan, Nafarrotik kanpo nago. Eta orduan ez ditu liburuak eskuan. Baina, sartu ditut, hainbat liburuen azala karpeta. Orduan, bidaliko izkizut, eta nahi bali baduzu zuek liburuan azala jarri, zuek ikusi. Gero emango, hemen, bidali dezun el bideo ontara, zer da, magazinero, horra bialtza izkizut azalak, eta zuek ikusi, baliagarria diren, zera, nola esaten da, teknikoki hori kartatzeko, edo ez dakit nola esaten. Vale, bai, ados. Primera. Ez dakit, zenba denbora, gutxi gara bera? Normalean izaten dira 15 minutu ingurukoak, baina, atu daiteke, ala motzagoa ere izan daiteke, ez da izan behar konkretuki denbora. Bueno, desbiratzen bali naiz, sartu arrastoan berriro. Bale, saiatuko naiz. Dena ikusten bazaitu oso motivatuta, nigatik kontatu dezakeztu nahi duzun guztia, Baina, askotan ere, nervioak eta eskarmentu ezak egiten du, joate zarela adarretatik, ez eta. Eta gero ere bai, karo, beti ez dakizu zenbat informazio gehiegi jendea nola saturatzen da, intoxikatzen da, ez du. Hotzik geratzen bali mazara, aspertzen da jendea, ez dakit. Komunikazio hau nik ez dut, ongi zera... Ez nahi ziur sentitzen. Maite, dintzunean, hasi edo. Bale, bardoan, txalo bat egingo dut, eta hasten gara normalizketan. Nik ondo nago, argia eta... Nik primeran ikusten zaitut. Bale, ondo. Prest, orduan? Bai. Bale. Kaixo, Peio, zer moduz? Ongi, Maite, hemen, erdi oporretan, eta etxetik kanpo. Orduan oso ongi, ez? Bai, egia esan gure lana ez dut izango erreza denik, baina bai askotan gozamen bada, beraz, baina, noiz benka hartu behar dira olako atxenen aldiak ere. Eta zuk Pamiela argitaletxeko kidea zara, ez da? Eta eguzu pixkate, agian udari begira ez, zer liburu edo argitaratuko dituzuen, ala ze gomendio
egingo zenituzken. Bai, bueno, begira, liburu gintzan, normalean argitaletxeentzat udaldia izaten da, etenaldi txiki bat. Normalean liburu gintzaren nolete ziklo izaten da, udaberrian, liburu egunaren inguruan, Iruñako liburu azokan inguruan, hau da, ekainaren hasieran edo, hortarako egiten du gure prestakuntzak eta produkzioak. Udan sartzen gara, hasten gara bigarren partea, liburuaren bigarren zatia izaten da, udazkena irailetik abendua bitartean, eta abenduan izaten da gure euskaldunentzat hitzordu nagusia eta Durangoko liburu azokan, hortarako ere prestatzen dugu. Baina, bueno, lehenbiziko 6 hilabete hauetan, hainbat liburu argitaratu ditugu. Entzubleak, ikusleak jakingo dutenez, gu argitaletxe Nafarra gara, guen dela, hogeita 8 urte sortu ginen, 1983an, Iruñako Aldezarrean, Auzolan zenaren denaren inguruan, eta, bueno, guk Nafarro garaiko bi hizkuntz ofizialetan argitaratzen dugu, gaztelaniaz eta euskaraz. Resultan euskaraz ari gara, beraz euskarazko proposamenaz salbuespen txiki batekin, gero azalduko dizut, egingo dizuet, ez? Eta, bueno, horretan guk denetarik argitaratzen du, hau da, aur txikietatik hasita, gure aur literatura nahiko indartsuo da, gehien bat 0-tik 8 urte bitarteko entzat, hor badaukagu olako aliantza moduko bat Galiziako Kalandraka izeneko argitaletxe batekin, eta hor album irudidunak, ilustratuak eta argitaratzen ditugu. Aldi berean ateratzen dira guk euskaraz, beraiek galegoz, portugesez, katalanez eta gaztelaniaz, eta zen bezala guk euskaraz. Eta gero, heldue literatura, eta saio lanak, horiek da argitaratzen dugunak. Ordan, zer gomenatu, zer argitaratu dugun egun hauetan, bada liburu bat biziki interesgarria dena, eta gainera, egun hauetan egilea Aritz Galarraga du izena, Aritz Galarraga irakaslea da, Bartzelonan urteetan, horrendik Bartzelonan bizi da, baina bera Hondarribikoa da, Bartzelonako Unibertsitateko irakaslea da, eta atera du liburu bitxi bat, ez da oso ohikoa liburu hori, olako idazteko modua, baina horrela esan da agian norbaitek pentsatu dezake liburu arraro zaila izan ditekela, baina ez da bat ere zaila. Liburuaren titula da Gogoan dut. Eta liburu osoa esaldiaz errepikatuta dago. 1900 esaldi. Eta 1900 esaldi horietan hasten da, denetan hasten da, gogoan dut, oroitzen du, gogoan dut, eta orduan bere oroimenak batean da arilkatzen, bata besten atzetik. Oso oroimen xumeak direnak, ez dakit ondartzara joan zen lehenbiziko eguna, edo oso dramatikoak, bere gogoan du, bere gurasoak bere izi ziren eguna, baina errepikapen horretan, baten da eraikitzen bere historia bat, bere belaunaldien historia. Aritz Galarraga 1980an jaio zen, beraz 40 urten bueltan dago, eta nola baita belaunaldi horren 40 urte bueltan, 5 urte gora bera, bizipena jasotzen dira hortan. Oso liburu bitxea. Liburu agortzea ardua, lehen edizioa agortzea ardua, dena den, udazkeneako aterako dugu bigarren edizioa. Aritz Galarraga gaineaz, ez dakit noiz emango duzuen zera elkarrizketa, baina justu, bihar etzi eta etzi damu, gure mugatik oso gertu dago, liburu aurkeztuko du Hondarribin, gero Hendaian eta gero Irunen. Uste dut, ostegunean Hondarribin, ostiralean Hendaian, eta igandean, eguardian, Amaia Aretoan Irunen. Beraz, benetan gomendatzen zuen liburu hori. Gainez, ez da
donde da hogeita hamar orrialde ditu. Hartu eta utzi daiteken liburua da. Eta joaten zara, halako zizka-bizka. Eta gauza harrigarria da, nik egia esan hartu nuen lehenbiziko egunean, hartu gabe konturatu nintzen 50 orrialde irakurri nituela, hasiera baten pentsatzen duzu. Ez? Bai. Aspergarri izango da, ez da bat aspergarri, eta askok, hainbat, gu denok daukagu oroitzapena, denok daukagu iragan bat, eta harrigarria da zenbatetan bizipen horiek zu bizitu duzun gauza simple horiek askotan ez dituzunak ere kontatu, hori irakurriz konturatzen zara beste ere gertatzen zaiela, ez. Orduan benetan gogoan du libura. Eta orduan hori izan da agian arrakasta gehien izan duena azken denbora honetan? Bai, gure liburuen artean, bai, dudarik gabe. Esan bezala, lehen edizioa agortu da. Eta gainez, ez da, badira liburuak, bueno, askotan, liburu arrakastatxoak horrela izaten dira, askotan hitz egiten da marketingetaz, eta baina liburu gintzan, bueno, musikan ere neurrien batean, badago zerbait magikoa, ez dena menderatzen, hau da, jendere gustatzen zaio, eta hasten da hor azpitik, ez, bate besterik gomendatzen dio, eta funtzionatzen du, eta orduan, eta horietako liburu bada. Osa, jende irakurri duena, berak izan dituen elkarrizketatan hori nabaritzen da. Askotan, irakurri duen kazetaria berehala egiten duen galderangatik gustatzen zaiola, eta hori ere bai, nola jendea jaso egiten du, ez? Hori izan daiteke. Badaude liburu burutxoagoak, eta bueno, arnaz luzeagokoak, eta hori izango duke beste idazle nafarra zoritxarrez iaz zendu zen, Vicente Serranoizko ezagunagoa izan da politikari bezala, Segoviako, bueno, militante antifrankista, Segoviako ieslarien artean zegoena, eta gero Nafarroan politika gintzan, ibilbide luze bat izan duena, izan zen ere diputadoa, nik uste dut Usue Barkosi hartu zion bere Usue Barkosi bigarrena Madrileko parlamentuan, egin zitu hilabete batzuk, eta Vicente Serrano izko aspaldiko laguna genuen, familia bidaidea, aholkularia, harremantzu estu izan genuen alde literario eta intelektualan, irakurle porrokatua zen, eta hainbat liburu argitaratu egiteko pentsalaria, ginen bat, pentsalari politiko eta filosofikoa, eta horren inguruan argitaratu genion modu postumoa, bera liburu hori goendala urte bete argitaratu eta aurkeztu behar genuen Iruñako liburu azokan, eta justu 3 aste lehenago zendu zen. Hiltzen, gaixotasun zen COVID-en gaira izan zen, baina joan zitzaigun eta hor geratu zen liburua eta berriro argitaratu dugu. Berriro ez, aurten argitaratu dugu, geratu ginen horrela ez genekiela, beraz zegoen momentu horretan liburua zuzentzen, eta horrek jasotzen ditu liburu ere bai mestizoa da, baditu pentsamentuak, saio lan txikiak, ere bai testo, 100 testo, bilduta bere 10 urtez, bere irakurketak eta pentsamenduan jasotakoak. Benetan liburu, intensoago bai, iratxoekin solasean. Iratxoekin solasean esaten du, berak eraiki du liburua, iratxo bat lagun, deno daukagu ezkutuko lagun bat, berarekin hitz egiten dugun, eta iratxo bat du, eta berak bere gauzak, bere sentimentuak, bere burutazioak, personai imaginario horrekin egiten ditu elkarrizketak, eta elkarrizketak sortzen da bere pentsamentua ez. Eta, denetik dago, badaude 2 liburu atera berria direnak, baina nik uste dut laster pasako da bandikan aurkeztu gabe daudenak, Nafarroekin eta Euskararekin zer ikusia dutenak,
Euskara Bidea erakundeak urtero ateratzen du bi beka ateratzen ditu Euskaren inguruan, Nafarroko Euskaren inguruan ikerketa egiteko bekak dira, eta iaz bi egile eman zitzaien. Bata da, Koldo Kolomo Euskara teknikaria, Gareseko Euskara teknikaria da, eta Koldo Kolomo bildu ditu izen goitiak, Iltzarbe eta Maineru ingurukoak, Euskara 19. mendean ja galdu zen, baina bera dokumentu eta aztertzen egin du ikerketa kurioso bat, eta da jendearen izen goititegia. Herri txikekoak garenok, badakigu gure izenez, ez gara edo zein etxekoa, edo izen goitigeak, eta Nafarroan oso ohikoa da, ingurun erruralean. Eta mendeetan mantendu dan, bai Iltzarbe eta Maineru ingururtan izen goitiak dokumentuetan agertzen da, euskaraz dira, eta hori bildu du, eta orduan, betiko gaur betikoak hori nigen erabiltzen dira, beti aurra erabiltzen dira beltzak, edo errenak, eta, bilketa hori interesgarria da, izen berriak ere jasotzen direlako, eta, gure mundua ikusteko manera bat ere bai erakusten duelako. Eta gero, beste liburu bat, hau da Jose Luis Erdoziarena. Jose Luis Erdozia niko ezaguna da Sakana aldean, era etxarritua da, eta ikerketa asko egin ditu etnografia eta euskararen inguruan. Eta liburuaren titula da Lehengoaren ez, hola esan da Lehengoaren ez, ez du pista hondirik ematen, eta azpititulo bezala esaten du, Nafarroako Euskal Hizkeretako lexia konparatua, hori ere bai ez dakit asko argitzen du, baina azken finean da esaldiak, erabiltzen dituen esaldiak, orain galtzear daudenak, hoien bilketa daude. Lenguaren ez da, gure lenguak esaten zuten moduan edo lehen gauza ziren moduan lenguaren ez edo erabiltzen da, Nafarroan erabiltzen modua da. Bi liburu euskaldunok badaukagu alako atxikimentu berezi bat gure hizkuntzarekin, eta bi liburu interesgarri dira. Hizkuntza interesatzen zaion. Eta, badira gehiago helduen literatura. Bada beste liburu bat, aipatu nahi nuke ere bai, ez da euskaraz, gaztelaniaz dago, baina euskararekin zerikusi zuzena duena, eta itzelezko arrakasta lortu duena. Gu bagenekien, eta horregatik garrientaratu genuen, liburua jakin mina handia sortuko zuela, eta arrakastatxo izango zuela. Ez dut genuen uste hainbeste. Eta liburuen tituloa, ez da pista handiak ematen ditun, tituluak esaten du Pequeño Diccionario Sentimental. Eta azpititula esaten du 57 palabras para aprender a amar el euskera. Eta oso liburu ederra da, liburuak azpitituluak esaten du bezala 57 hitz jasotzen ditu. Zein da liburuen helburua? Da, euskarak ez dakienentzat euskarazko hainbat hitz azaltzea. Hizkuntza guztiak, gure hitzak, hizkuntza guztietan badaude hitz bitxiak, ederrak, esan nahi filosofikoa daukatenak, eta askotan ez duguna pentsatzen ez da, eta hau sortzen da, bi ahizpa dira iruñarrak, oitako bateri Letiziari, bera kontatzen du ikastaro batean, bera joan zen ingelesa ikastera Bartzelonara, eta orduan, lurralde desberdinetako jendea zegoen, eta bakutza esan ziren, uste hizkuntza hitz egiten duzuzu, eta horrela, eta hitz egiten, eta berak bera andereñoa da, ikastolako irakaslea da, eta orduan ez ziren, euskara irakaslea da, eta zer da euskara, eta orduan hasi izan bera azaltzen, eta orduan, eta egin zien alako, nola esaten da, hola, agur, nola agurtzen da, eta orduan,
hasi ziren, beraz hitzen ze hitzak euskaraz, bere iruditzen zein ederrak, ez? Zeukan esan nahiangatik eta horrela, ez? Esate baterako, nola esaten da gaztelaniaz den relazion hori euskaraz, hartu emana, ez? Harremana. Eta orduan, claro, beraz, liburuan azaltzen, zergatik da ederra nirentzat harremana hitza. Oinarrian daukadelako olako filosofia bat, eta da, personen arteko, gu relazion esaten dena gaztelaniaz, gu euskaraz da, bit hartu eta eman. Osea, personen artekoak hori dela, benetan, elkarren arte ezagutzeko modu. Nik emate dizu, zuk ematen didazu, ez? Eta berdintasun hori. Bueno, orduan horrela jasotzen ditu 57 hitz gaztelaniaz azalduta, eta ez bakarrik bereak egindako, gero jende ezagunari eskatu zaio, zein dan bere euskarazko hizkutuna, eta hori dena dago irudi eder batzuekin, hitz bakoitzak badauka irudi bat Lieban Agoni, iruñar margolaria eta ilustratzaile oso interesgarria, Euskadi Etxepare saria irabazi zuen liburu horrekin, beste liburu batekin algun ilustratua, eta ni komentatuko nizueke liburua ezagutzera eta ikustera. Eta oso liburu polita da, euskaraz dakiten entzat, lehen biziko aldian liburu gure hizkuntzaren berri emateko, oparitzeko. Eta liburua argitaratu genuen, Durango etzen egon, Durango bezperan, eta, 4 astetan agortu gintzen. Egu berria zerien, eta jende asko ikusi zuen, opari ederra eta ezin hartu. Eta, bigarren edizioa ere bai ziztu bizian doa. Orain, Iruñako liburu azokan izango da, izan da liburu salduenetarikoa, bai. Orduan horiek dira, ez? Proposamenean. Bai, nagusientzat, gero txikientzat ere bai baditugu, ez dakit txikientzat. Esan bezala, guk asko haur literatura asko argitaratzen dugu. Eta asko eta pentsatut ona. Eta hortan, aipatzearen, azkar aipatzearen, naturara hurbiltzeko ez hain aurrentzat, gaztetxoentzat eta helduentzat badaude bi liburu sail baten barruan daude, inventarioa da sailaren izena, eta da naturako garai bateko liburu zaharrak bezala, grabatuak bezala da, naturaren inventarioa gaik hartuta dago. Oraintxe bertan argitaratu dugu liburu ikusi beharko zen, ez? Zuhaitzen inventarioa da, munduko zuhaitzen inventarioa. Orduan dator, tamaina handiko liburuak dira, jatorriz egilea frantsesa dira, frantsesetik euskaraz zuzenean itzuliak dira, bi beratarrak itzuliak, por cierto, Mikel Taberna eta Juan Jose Petrienak itzuli euskarara, da munduko zuhaitzen inventarioa. Liburu bada ikusgarria, ikusteko eta ikasteko. Eta sail hortako beste bada itsasoen inventarioa. Eta da, arrainak eta itsasoan bizi diren, alako, dira 80 bat edo, baina itsasoan bizi diren animalien inventarioa. Eta naturaz ere bai oso bi liburu justu naturaz hurbiltzeko badu beste bi liburu oso interesgarriak aurre txikientzat. Eta da animalikumen nor naiz ni da liburuaren izenburua, eta dira animali handien kumeak dira protagonistak, eta orduan dena dira galdera bat. Europako animalikumeak eta Afrikakoak. Orduan galdetzen du, deskribatzen du bere ura animali txiki batek, eta galdetzen nor naiz ni, eta orduan horrealdean ikusteko, ni naiz otso kumea, edo ni naiz hartz kumea, edo txakur kumea, eta esplikatzen du, eta saltzen du modu simplean, baina oso xuxenean, animali desberdinen bizitza. Alde batean da Europakoak eta bestea dira Afrikakoak.
Orduan, bueno, badago musikara hurbiltzeko, gero beste liburu oso interesgarria, Maurice Ravel, entzuleak jakingo dute, asko bai, Maurice Ravel da, 20. mendeko musika klasiko hori handienetarikoa, eta bere lan bat boleroa, Ravelen boleroa da, musika klasikan munduan gehien entzuten edo gehien errepikatzen den musika pieza, Ravelen boleroa, biziki ederra entzuteko. Bueno, jendea askok ez daki Euskal Herrian, eta Euskal Herritekan Maurice Ravel, Euskaldun baten semea izan zela, eta ziburutarra zen, ziburun jaio zen, bera ama ziburutarra zen, baina suizar batekin eskondu zen, bera hasi eta bere bizitza Parisen egin zuen, baina euskaraz txikitiatik bazekien, eta euskal nolabait kontzientzia zeukan. Bueno, album horretan kontatzen da bere kanta o bere pieza musikal ezagunena, boleroa, nola gauri gai bezala hartu kontatzen da historia bat. Ez dut kontatuko historia, baina aldi berean da liburuak ikusteko eta entzuteko. Liburuak badauka QR kodigoa eta telefonoekin hartzen duzu, entzuten duzu boleroaren musika oso bitxia da, asko ezagutuko dute, seguru. Da errepikapen idea hipnotiko bat, hasten da, lehendabizi danborra, ondoren txirula, eta joaten da, orkesta guziko instrumentoak pixkandaka sartzen, eta joaten dela leloa errepikatzen, bukatzen da ikasten doa hundi batean, historiotik kontaztea liburua, Ravelen boleroa, eta komendagarria. Asko gehiago daude, baina ez ditugu. Batzuk aukeratu behar dira, ez? Hori da. Naiz eta udan argitaletxearentzat agian momentu lasaiagoa den, irakurleek bai aprobetxatzen dutela, ez? Gehiago irakurtzeko. Noski, claro, bai, denok aprobetxatzen dugu, momentu lasaitasuna, oporrak, eta, oporretako erlaxatzeko eta momentu bat hartu behar dare bai irakurtzeko, nik uste dut sasoi ona dela, ni bintzat. Orduan ez, Pamiela argitaletxeko libururik, ez dakit honenak ala behintzat gomendioak, hortxe gelitzen dira, orain, ez? Bai, badira gehiago, baina bilatu eta beti esaten duguna, liburu hona da, gustatzen zaizuna. Ez kezkatu liburu bat hasi eta ez bali maizu ase betetzen. Badude zure gustatzen zaizun liburua hor dago, bilatu behar duzu, bilatu liburuak. Ez bali maizu, utzi eta hartu bestea. Baina irakurri, ez zarete dantu. Ez dakit ordunez, agian elkarrizketarekin bukatzeko, zen mezu edo bidaliko zenukeen? Ia esan dudana. Egia da bizi garen sasoi honetan edo garai honetan presa azkari ibiltzeko eta badirudi irakurtzea dela mundua dijoan abiadura geraraztea eta zera. Badaki zaila dela, baina benetan gomendagarria da. Nik uste dut gure burua ezagutzeko, bilatu behar dugula ere bai isiltasuna, apartatu noiz behinka, eta mundua geldiarazi, edo jarrai dodia mundua, badirudi askoan azkar doala, oso azkar doala, baina egia dare bai hemenik desagertu gogain eta hemenik hilabete agertu, gauza berditxo horkituko gintu, ia arazo berbera. Orduan, irakurtzea beti gozamen bada, eta euskaldunentzat are gehiago badakigu gure hizkuntzarekin daukagun harremana askotan ezain, ez dakit nola esan, kataskatsua, hizkuntzarekin, gurekin, euskaraz irakurtzea eta gure hizkuntza indartzea
gu ere zoriontxo egiten gaituela eta irakurri. Mila esker, Peio gurekin hitz egiteagatik. Hurrengo batera arte. Nahi duzuen arte. Ondo izan. Berdin. Udalerrietako albisteekin jarraituko dugu. Eguesibarko gazte programak oporrak hartu ditu uztailaren 5-tik 18-ra. Beraz, 19-tik aurrera proposamen berriekin etorriko dira, goizez 10-etatik ordu batetara eta arratsaldez 4:00-etatik 9:00-etara. Bestalde, Eguesibarko Alaia Klubak Espainiako Kopako lehen fasean parte hartu du alebin, infantil, junior, senior eta lehen mailako taldeekin. Lehen mailako taldeak Espainiako txapeldunorde izatea lortu du, eta Antsoaingo infantil eta Alaiako alebin junior eta lehen mailako taldeek lortutako emaitzekin, Nafarroak 3. postua lortu du. Eta azkenik, Sarriguren BH-iren eta Eguesibarko udalaren artean lankidetza hitzarmena sinatu dutela jakinarazi dute. Espazioak lagatzeko hitzarmena da Roberto Pérez Elorza ikastetxeko zuzendariak eta Juliana Antxundiakorrea kirol zinegotzi ordezkariak sinatua. Ikastetxeko zuzendaritzak erraztasun guztiak jarri ditu akordio hori lortzeko. Eskola orduetan eta eskola orduetatik kanpo ikastetxeko kanpoko kirolpistak eta gimnasio estalia erabili ahal izateko. Erabilera datorren 2021-22 ikasturtean hasiko da, eta Eguesibarko herritarrei eskaintzen zaien kirol eskaintza zabaltzen joatea ahalbidetuko du. Iruñeko udalak aurkeztu du ikus-entzunezko komunikazio kanpaina bat munduari Sanferminak zer diren kontatze aldera. Eta urtarrilaren batean hasi zen eskailera baten bidez egin du, oraindik jaiekin zer gertatuko zen ez genekienean. Sanferminak barrutik bizi dituzten pertsonen 7 testigantza jasotzen ditu, eta bihotzetik kontatzen dituzte beren esperientziak, zer egiten duten, zer sentitzen duten, eta zer esan nahi duten jaiek haientzat. Aurreko urteetako irudiez lagundutako elkarrizketetan, beste ideia batzuen artean, honako termino hauek erabiltzen dira. Mundialak, unkigarriak, abegikorrak, historikoak, zirraragarriak eta bat-batekoak. Eta horiek laburbiltzeko honako hau diote. Sanferminak dena dira, ez dago munduko inon Sanferminen pareko festarik, bakarrak dira eta esperientzia itzela da. Orain, Fernando Etxeberria etorri da gure platora. Kaixo, Fernando? Eguron. Zer moduz? Ongi, gainera San Fermin eguna da eta ikusten dut zuelaren ari zaretela eta guztiz eta horrela jarraitu. Aurten festa gutxi, badakizu. Hemen dugu liburu bat, Ezkurra herri paregabea, zuk idatzia. Bai. Orduan zara, idazlea zarela esan dezakegu? Bai, hori titulua ikusten duzu, nire herria da eta nik nire herria maite dut eta orduan niretzat gertatzen da ama bezala. Zure ama paregabea da, nire amaren paregabea da. Orduan nire ama bestaldetik herria Ezkurra da eta niretzat paregabea da eta gainera hor pixka demostratzen dut herri zoragarria izan dela historian zehar eta berezizula liburu bat idaztea bere buruz. Eta liburu honetan zer kontatzen duzu? Horre lehenengo esango dizuke hasiera dator, jubilatu nintzen ondoren, mantziatean inkapazitatea begia galdu nolako, eta jo nintzen Ezkurrara, eta egun batean jo nintzen baita ere udaletxera, eta sartu, eta hasi nintzen pixka begiratzen, eta ikusi nuen ate bat zabalik, eta sartu nintzen pixka, eta ikusi nuen liburu batzuk eta dokumentu batzuk, baina lurrean jarrita. Harrituta, senitzen pixka begiratzen, eta derrepete ikusten du liburu bat 1300 pikukoa. Eta esan, joder, hau altxorra bat da, eta gero beste dokumentu batzu bat, eta bere ala juritzen alkatearen gana, eta esan, haizu, baina ze gertatzen den nola, daukazu, ez lehenago ingin aldaketa batzuk, eta hor daude itxo egiten, eta zu baino lehen bailen komeni da hau ondo jartzea.
Egitaz ondo erantzun zidan, torri zen Iruñara, eta hemeko tekniko batzuk juntziren, eta bueno, jarri zuten dena oso ondo, jarri eta bere lekutan da honon, eta oso ondo, eta orduan hasi nintzen pixka begiratzen, eta bueno, harrituta, pues pasatu nituen, uste gutxienez 2 urte dokumentu guztiak, kontuan hartu behar duzu, dokumentu batzu nahiko zaharra zirela, eta gero luparekin da ibili bat zinen, eta hortik heldu da historia. Orduan, hasi zinen pixkat kuskuseatzen eta gero ezin gelditu. Bai, hori da, eta pozik. Hori ikusten jozu, pues, gai oso desberdinak, ez? Denetariko. Hasi lehenago irakurri nuen, idatzi nuen liburu bat, baina manuala izan zen, eta ez nuen publikatu emanion herriko jendeari, eta abar. Eta gero, hortik ere liburuan esaten dut, ni oso mendizalea naiz, eta mendian asko ibiltzen nintzen, eta claro, mendi inguruan bat zauden 70 borda, ardi bordak, eta kistopena ematen ziaten, ze gehienaia desagertzen ari ziren, eta penagarria da, eta nola edo hala, hauek hemen behar ditut argazkiak, eta albaldin bada pixka bat enteratu historia zer, da barez. Eta etornitzen Iruñara, eta hemengo artxibategian ikusi dituen ezkurreko etxe guztien izenak 1500tik aurrera. Gainera oso polita ze izena juten ziren aldatzen pixka bat. Adibidez, bazeon etxe bat Urrutiko etxea, eta oain ez dauka izen hori, ikusten nuen Ertiko etxea. Eta harrituta gelditu nintzen, eta pensatzen nuen, Ertiko etxea izan beharra izango duk Erdiko etxea. Baina esan, zer eta zegoen etxe bat, gero zegoen hori, Ertiko etxea, eta gero zegoen eskola. Orduan nahi ez, horrek lehenago izango zuen bestea izen bat. Eta, gasiltzen begiratzen, eta aurkitu nuen bere izena, berezko izena, eta zen Urrutiko etxea. Baina, pentsatzen hasi ditzen, eta zuk adibidez galdetzen baldin behuzu hango nagusiari, zu nungo azaren, ez dira sekulan esango Urrutiko etxea, baizik jango ditu hitzak, eta azkenean Ertiko etxea. Eta horregatik genituen hori. Eta gero beste liburu txiki bat ere idatzi nuen eiza buruz. Eta zergatik, ezkurreko kirola bezala eiza da. Orduan bat zauden 70 biztanle edo sozio, bazkide, eta horien buruz ere ikusi nituen dokumentu batzuk artxibategian, eta gero argazki batzuk egin tuen, eta horre buruz egin. Eta gero azkena izan zen hori etortzen ziren ezkurrara, kanpotar batzuk Ameriketatik ez, galdezka beren aurreko jentearen etorkizuna eta abar. Eta udaletxea juten ziren, eta udaletxean ez zioten erantzurik ematen, zergatik hango artxibategian bakari dauden 1908-1908 aurrera. Baina zauden partidas de bautismo, baina daudenak Iruñan. Eta hortik hori urtaz ere hasi nintzen, eta azkenean lortu nituen 4.000 bataioko informazioa eta abar, ez da hori da. Eta azkena izan da orain zure aurrean dago liburu hori. Herri paregabea. Imaginatzen dute herriko biztanleak pozik egongo direla zu egiten ari zaren lan guzti honekin? Bai, eta hori oaintxe publikatu dut, eta jarritu saltzen, eta egon nintzen hango jendearekin, eta jende batzuk eman dizkiate argazkiak eta horregatik azaltzen dira argazki batzuk. Eta gero ere ohitura bat izan da, herrian taberna bat bakarrik dago momentuan da. Garai bat izan ziren 7 eta gero 4 eta gero hain bakarrik. Eta orduan jende batzuk etortzen direnean eta galdetzen diatenean ezkurren, hemen dago jateko etxe bat, beti esaten, bai, badago, hemen honena da, hemen dago taberna hori. Bakarrik dago, eta orduan zekertatzen da, kanpotarra asko juten dira, ze garrantzia handia hartu du, eta bazkariak eta oso ondo prestatzen dituzte, eta edozein bataioak eta komunioak eta holakoak ara antolatzen da. Horregatik horra azaltzen dira, argazki mordo bat azaltzen da, olako ospakizunak eta barrez. Eta gero dauka beste kapitulu batzuk, eta niretzat harrigarriena izan da, lehengoa, guain dela hilibete bat edo, aurkitu nuen liburu bat, ido batek idatzitakoa, eta horra azaltzen dira, ezkurrako uste dut 58 Ameriketara juntzirela 1800 piku 30 urte barruan. Eta harrigarria da, horrek esatean nahi du, herria erdi utzi gelditu zela. Eta gero baita ere, aipatzen dut, oain dela 40 urte edo, jutziren 20 gazte, derrepente, Kanadara. Horre ikusiko zu liburuan. Di gauza, harrigarria, baina polita. Kontu hauek herriko jendeak ezagutzen ditu, ala badakizkite? Bai, eta... Beti egon dira hor, baina... Bai, eta horixe da. Eta orain ze asmo duzu liburu honekin?
Pues, bueno, nire asmoa izan da, ez dakit, bakoitza maite du bere ama, bere aita, bakoitza maite du bere herria. Eta ni ara jun eta ikusi nuenean hainbeste dokumentu barroa sartuta, esan, bueno, hau nola edo hala argitu behar dira. Eta gero, batez ere, beti izaten nuen buruan kezka bat. Badago etxe bat, eta erderaz deitzen zioten Casa Palacio. Da, etxe normala bada, frontoiaren ondoan dagoena, eta gero ere jarri zioten izena Amarrendegia. Eta harritutan egon, eta ze gertatzen da. Eta orduan, artxibatea jaunitzenean, ikusen nuen, Ezkurrako jauntxoak, jauntxoaren historia eta bere harremanak herrikoarekin. Izan ziren bete oso txarrak. Eta horren tartean, azaltzen da Amarrendegia, ze bera zen alkatea, bera jartzen zuen apaiza, bera kobratzen zituen amarrekoak, edo horregatik etorri da Amarrendegia etapa. Da hortik hasi nintzen pixka bat, eta bueno, gero ere ez nuan gehiegi zautzen, bazegoen mina batzuk, eta haren buruz hasi nintzen pixka bat, eta bueno, lehenago izan ziren burdinolak, eta gero meategiak, eta horretaz, eta bar. Eta gero ere, ikusten nuen elizan, ezkerreko aldarean bazegoela Ama Birjina bat, Rosarioarekin eta Santo Domingo. Eta esaten du, harrigarria duk. Eta orduan, aurkitu nuen dokumentazio bat, hori, Rosarioaren kofradiaren historia buruz. Eta horri ere, horra azaltzen da, hori sartu nuen. Eta bueno, kapitulu batzu nahiko desberdina daude, eta ustez, behintzat herrikoarentzat interesgarria izango dela. Ni gai naiz edo ikusten dut jendea lehenengoz, herriko jendea begiratu gitula lehenengo argazkiak, hori garbia da. Eta gero, jende batez ere zaharrak ez dute ohitura handik euskeraz irakurtzeko, eta horregatik jarri dut euskeraz eta erderaz. Jende helduarentzat ere. Bai. Ordu naiz eta herri txikia izan, Ezkurrak historia pila ditu batzean. Baina penagarria bakizu zer den, garai batean 600 biztanle izan ziren. Eta gaur egun? Beste garai batean 102 ikasle. Orain, eskola itxita dago, eta biztanle 156 bakarrik dira. Eta niri kezka desente ematen diz, irakurri nuen behintzi pitxapan, ze itutela olako inkesta bat eta estudio bat eta bar, eta esaten zuten, Ezkurra dela inguruan dagoen lehenengoz desagertuko ote denera. Eta ni hori olako kezkarekin ikusten nuen, baina ari dira etxe berri batzuk egite, jende gazteak eta abar. Eta lehenago ziren 3-4 ume bakarrik, oan ja badaude 10-12. Eta horrek ematen dit itxaropen txiki bat, baina karo, negargarria da, eta hor ikusten duzu liburuan, gehienak 70 edo hortik gora garela, egundik igual erdia baino gehiago. Eta gero, zartzen garenak eta gero gazteak oso gutxi baldin badira, torkizuna ez da oso positiboa izango, pero bueno, ni bentsatu handikan konfiantza pixka badaukat, jarraituko dugula herria bezala. Toki hona da bizitzeko Ezkurra? Bai, gero da, eta gero gauza beste bat hona. Lehen ez zegoen olako ez dakit jendea etortzetzak, baina gutxi, baina jarri duzte landaitxeak eta abar, eta horrekin, ikusten da, asteburuetan eta jente, eta lehenkoan egoli zen gota beran, da esan diate, udan, ja beteta daukatela. Eta, bueno, ez dute leku asko dituzte, 6-7 gela, baina esan dit, behintzat, hilionta azaroan eta azaroan baina lehenago orain uztailean eta abuztua jende beteta egongo dela, eta horrek nolako bizitasun bat ematen dio. Eta asteburuetan beti etortzen da, igual, 100 edo 100 jende, jende asko etortzen da, gero mendiak ere badaude oso politiak, eta mendizaleak eta gero deretatik etortzen da. Agian pandemiaren honekin ez, jendeak ere gehiago baloratzen du landa eremua eta animatzen dira. Hori da, eta askotan, kanpokoak gehiago estimatzen dut herrian, gaudena baino, ez? Bueno, zure kasuan ez da hori gertatzen, baina. Eta adibidez Ezkurra ezagutzen ez dutenei, nola azalduko zenieke edo nola gonbidatuko zenieke, ez? Ezagutzera. Hombre, nik esango nieke alde batetik Ezkurra herri oso politxa da, temperaturare oso ona dauka, inguruak ere oso ederra dauzka, mendia ibiltzeko eta hori, gero nahi badute adibidez goizean mendiera jo mendi guztiak ikusi, hor dago mendi desente, eta gero eguarden baldin baute bazkaldu ezaketela, eta gero bada olo egiteko eta hola badaude hori, esan dute leku batzuk, eta orduan, eta gero batez ere lasai egoteko herria dela. Oso jende gutxi bizikara, eta horregatik esaten dizut, eta nahi baldin baute adibidez kapitaletan eta herri handietan daudenak, eta nahi baute olako atxeden bat hartu,
daukatela sekulako posibilitateak ezkurran. Eta gero daukatzu, pues, ez dakit, ura ere oso ona da, errekarik baditugu, bainatzeko ere badalekua, orduan, eta gero natura ere arbol asko beteta da, arbol beteta dago, eta orduan natura ere zoragarria da, eta ikusteko leku ere oso polita badela. Zuretzat zer da munduko tokirik ederrena? Bai, nik pixka bat esango nuke, igual erromantiko pixka bat naiz, baina merezi du bisitatzea herri polita da eta atsegina. Aipatu duzu itxaropentsu zaudela etorkizunarekin. Bai, hori da. Pena izango litzateke, ez? Hainbeste historia eta hainbeste kontu bizi izan dituen herri bat, Bai, eta gainera ikusten duzu, herria hain txikia izan eta ze historia dauka. Eske gainera ez da bakarrik hori, esaten dizut, antzauden minak eta hoiek eta abar eta olako, eta gero bordak historian zehar, garai batean, jende guztiak edo etxe guztiak bazuten olako bordak, eta ez dakit esango nuke, historian zehar azaltzen dira, garai batean bat zaudela 5.000, 6.000 ardi, gero, nekazaritza asko zegoen, eta gero izan zen olako aldaketa bat. Bakizu, herri txiki horietan, normalean familiak oso handiak izaten ziren, baina etxean geldiz izan bat. Orduan, batzuk nekazari bezala ibiltzen zen, eta gero jende asko jute zen kanpora lanera, batez ere ikatza egitea, horregatik dago kapitulo bat, ikazkileak eta hori egurgileak, eta orduan izaten zen, baina ikastera da oso jende gutxi joten zen, eta orduan nola baiteko, jende asko nahita nahiez kanpora joan behar izan zuen. Eta ze gertatzen da orain, daudela etxe handi asko, eta penagarria da, orduan daude bat edo bi persona, adibidez nire etxea, nire etxean nik bakarrik bizi izan nahi izan, eta dauzka 4 pisu, eta bakoitza 200 piku metro, Orduan hori gelditzen ari da, eta hori mantentzea oso garestia da. Pero gero nire ustez honena dela, jendea oso atsegina dela eta onartzen zaituna. Osea, horregatik animatzen du jendea joteko ikustera lasai. Adibidez, herriko gazteek ezagutzen dituzte, hemen kontatzen dituzun gauzak? Oso gutxi ezagutzen dute, jende gutxi dago. Gainera esango nuzuke, adibidez, jaietan izaten zen kirol bat oso politia, herri kirolak. Eta urtero izaten zen, jende gehiene juten zen hori ikustea. Azkenean kendu behar izan dute, ez dagoelako jende gazterik. Penagarri da, eta gero, daude, esango nuke, igual 12 erdi bat edo gehiago gaztea direnak, eta hor, baina ari dira lanean kanpoan. Orduan gehienak etortzen dira bakari logitea, batez ere ari dira konstruzioan eta hor ari dira, ez? Eta gero bat edo beste fabrika batean edo beste, baina izango nuke 30-35 ari dira lanean. Eta batez ere esan dizut, konstruzioan horrekin kanpoan eta eratsungo enpresa hortan, baina, jende gazte oso gutxi dago, eta hori da penagarria. Nagian ez, nolabait eredu aldaketa bat edo, eman beharko litzateke. Pero ez dakik. Baina... Ikusi beharko du, gerora nola dago etorkizura, baina, lehen errandun bezala, ez naiz hain pesimista, pentsatzen dut. Itxaropena dagoela? Pentsat, oain liburu irakurtzen dutenean, ja konturatuko dira, historia oso polita izan dela, eta... Privilegio bat dela ezkurra. Baitatu behar degula gure herria. Hori da, besterik ez. Eta liburu hau eta gero, orain zer ikertzen jarraitzen duzu? Orain nauka amets bat, esango nuke bi. Bat da, hori partiaz de nacimiento horiek jarrita dauzkat, baina akats batzuk dauzka. Ze ez dira azaltzen data batzuk, ez dakit, 17. mendekoak oso gutxi daude, eta orduan saiatu behar naiz gehiago bilatzen. Eta gero, esan duzun bezala, hor daudenak meategiak eta abar, hori ere historian sekulako garrantzi zuten. Garai batean, ezkurreko burdina eramaten zuten Europara, Amaiketara bai, eta militarrak ere eramaten zuten. Eta inguruan ipazeo fabrika bat, kainonak eta balak eta egiten zituztenak. Orduan, horri buruz nahi nuke zerbait idaztea, baina nik hori ez dut dominatzen. Eta orduan behar luke tekniko baten laguntza, eta nire itxaropena da, norbait ikasketak egiten ari dira, ikasle bat, bera tesi bat egiteko den, eta bat edo besteekin harremanetan jarren naiz, eta haien bidez, ze esaten dizut, garai batean burdinola bezala oso garrantzitsua, eta gero egiten zen baita ere meategia izan zirena, plomo eta olako gauzak asko egin zituzten. Eta garai batean, familia oso-osoak zauden auzoan eta eskola bat berria behar izan zituzten, eta eta jende haunitz ibili izana lanean. Eta hori historiko zati handi bat, oain dena kenduta dago, erorita dago,
baina ustez historia da, eta historia bezala ustez komenigarria dela ezagutzea. Orduan jarraituko dugu, ez? Ezkurraren datu gehiago eta informazio gehiago jasotzen zuri esker. Bai, hori egia da, nik egin dutuko lana, eta gero batez ere eskertu behar diet ezkerreko jendea, salmenta bezala jarri du liburua, eta gehiena ja erosi dute, eta bai, falta zaizkit ezkurrakoa dira, baina kanpoan bizirenak, eta haiekin harremanetan jarri. Eta ez ditut asko egin, ditut 200 bakarrik, baina ni pozik elituko nitzake saltzen baldin baditut egun, orduan diru pixka bat behintzat bihurtzeko etxera ez, eta pero azkenean da, libura egina dagoela, eta nire ametsa bat bete dutela. Zure pasioa gainera. Niretzat diruak ez du ezer balio duna da egin dutena lana eta kitxo. Ez dakit, ja agian ez, elkarrizketarekin bukatzeko, ze mezu bidaliko zenukeen, ala zer azpimarratuko zenukeen? Ze mezu? Bai. Ez bakarrik, denaririk egingo nuke, ez ezkurrakoari bakarrik, beste guztiari. Batez ere, malerrekako herri gehienak ari dira jaisten biztanlez, ez? Eta nik ala eta guztiak esango nieke alden guztiak herria maitatzeko, herriak defenditzeko, eta albaldin badute ez usteko herria juteko behin edo bestez kanpoan bizinak eta ikusteko, eta nolabait oso polita da, ezkurreko jendea etortzen dena adibez jaietan antolatzen da bazkari bat, ez? Orduan, kanpoan bizinak jendea etortzen da, eta oso polita da jende horiekin harremaneta jartzea, eta gero edozein jaia edo ospatzean baldin badute, etorri dezala bere herrira, eta adibez ezkurren badago taberna oso polita eta ederra eta handia, eta orduan etortzeko eta alkatzeko oso polita da baino beste jendearekin egotea. Hori esango nuke. Baitatu herria, etorri alduzunean, eta defendatu mundu guztian zure herria. Besterik ez. Zuk egiten duzun bezala. Hori da. Mila esker orduan, Fernando, etortzeagatik eta horrekin hitz egiteagatik. Zueri bai, ematen diazu propaganda pixka bat liburua saltzeko eta batez ere informazioa emateko. Ea, guztia primeran doan, eta beste bat arte. Vale, oso onki. Beno gaurko hau izan da guztia. Mila esker egoteagatik eta bihar arte. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.